Bigarren egoitzan ekitaldi berezi bat ekainean egitea pentsatu dugu. Horretarako abestia, musika eta dantzatzuk prestatzen hasi gara denon artean. Goazen ikustera nola doazen gure entsaioa. Gure taldeko batzuk astelehenetan gitarra jotzen dute, eta beraiek kanta batzuk joko dizkigute ekitaldian. Dantza sailak ikasten daude eskolan. Gure gelako neska batzuk oso ondo egiten dute dantza. 3 abesti ikasten ari dira Sarregoitzen dantzatzeko. Ziur gure aitona amonei asko gustatuko zaiela gure dantza. Musikan txirularekin ikasten ditugun abestiak gustura entzungo lituzketela uste dugu. 3 abesti hauek ensaiatzen ari gara. Goazen ikustera. Gure gelako batek pianoa dakiela jotzen aprobetxatuz, emanaldirako pare bat abesti ari da ensaiatzen. Hemen duzue Aner ensaiatzen. Prestatu dugunarekin zaharren egoitzeko aitona amonek ondo pasatuko dutela pentsatzen dugu. Eskerrik asko zuen arretagatik. Eta gogoratu, nagusiak araitu.